Respiramos o sin respirar. Patatita. Zarauzko Turismo Bulegoaren izenean, gure eskerrona adierazi, lehenengo eta behin ziri taldeari, konfederari egiten duen lanagatik. Horrako ekintza bat antolatzerakoan, azken batean atzetik lan asko dagolako eta izugarrizko babesa daukalako baita Txakolina. Nik beti esaten dut, Zarauztikan kanpoaldera joaten garen bakoitzean, hiru arrazoi edo hiru gai daudela, edo hiru gaiagatik ezagutzen gaituztela Zarauztar guztioi. Bat surfa da, bestea Txakolina eta hirugarrena karro sarkinen nola da. Beraz, Txakolinak ere badauka bere lagunak Zarauztikan kanpora ere eta hori babestu eta lagundu egin beharra daukagula egunero horrelako ekitaldi guztiekin. Eta nola ez, gurekin gaur Kolotin konfaradi guztiei ere, batzuei ere gure eskerrona adierazten Zarauzko udaletxearen izenean. Santa Barbara, Zarauztarren aintzindarik agirari, bai. Trumoio Lanbarra, denean, neraz gogoratzen daige. Eta orain, bigarren lan bat. Lehendakari, Txakolinaren gora bera guztien ardura. Izan zaite aintzindarik agirari. Eutzi guiari. Txakolina mesedu zure gaia. Horren dago enpresa, politiko baina, aukara basta. Eskerrik asko ministrak atzorako zurizuta. Imanol zegoz behar dira. Beti arte Imanol, gogoan zaitu dira. Eramandako barrainak eta marizkoak, hegaztiak, barazkiak eta animaliak. Txakolinakin ere alaituko dituzuela.
bere momentu tristea. Txakolinakin ere ospatuko zenide eta adizkiden osa. Bai, zein egiten du. Txakolinaren freskotasuna, txinpazta, zabore frutazu eta ligertasuna. Goraipatuko dituzuela eta ezagutzera emango ona datoren bizitariari. Bai, zein egiten du. Nik, maisu nagusi bezala, honoratzen zaituztet, profrade, kakide, lagun txakolineko kide. Eskerrik asko. Eta ekitaldi honei amaiera emateko topa bat. Aguntara.